hemen lasai eta askatasun handia. Urten portal batetik, beste batetik, edo terrazara, edo nahi dozun lekure, edo zelaire, edo mendire. Hau zan baserriko korta, eta hemen nire aitite eta mama, eta iseko eta ama, eukiten zaurien behiek hemen lotute, hemen egon zan pesebre bat, amar edo amabi behia lotuteko, eta gero hemen justu erdien da egoten ziren bi zanja satxa botateko eta karretillagaz egoten ziren montoire. Ganadu edau landetan, neguen dau pabilloian, eta guk dekogun manejoa da lau hilegaz edo lau bost hilegaz txalak saldu egiten doguz, okela atateko. Lehen jaie egiten danean, auzoko guztiek jaten gendun Indabako putxera bat, eta hon ja eserez. Hemen bizi diren gazte guztiek dana jaten dire Basaurire, San Miguelera edo Arrigorriaga.